Azkeneko urteetan egin bezala EH Bilduk Iruñean ospatuko du aberri eguna, igande honetan izango da eguerdian golemetik abiatuko den manifestazioa hitzordu nagusia izango duelarik. Aurtengo leloa 7 bat egin eta koalizio subiranistak abirazi duenez, ziurgabetasuna nagusi den garaiotan ziurtasuna emango duen zerumuga erdiesteko helburuarekin antolatu du jardunaldia. Euskal Herria Irratiko Metropoli Foralera hurbildu da Miren Zabaleta, EH Bildu Nafarroako koordinatzailea. Egunon, Miren? Egunon guztioi, bai. Igandean antolatu duzue beste behin ere Iruñean aberri eguna, 7 bat egin izenburupean. Zergatik aukeratu duzu lelo hori? Bueno, aukeratu dugu lelo hori duritzen zaigulako aberri eguna Euskaldun guztion herria nolabait ospatu eta aldarrikatzeko eguna izan badela, eta zentzu horretan, eduditu zaigu lema egoki bat dela, Euskaldunon herriaren aldarrikapen hori denok batera egiteko, ez? Eta atzo publiko egin genuen, EH Bildu, Euskal Herria Bildu eta Ipar Euskal Herriko gure lagunen artean bi hitzordu partekatzen ditugula, Baiona eta Iruñan, eta horretarako parada hartuko dugu igandean, bi hiriburu hauetan, ezta. Bai, atzo abierazpen bateratua egin zenuten, EH Baik eta EH Bilduk aberri egunaren arira. Bertan ere abierazten zenuten autoritarismoa gure inguruan hazten ari dela, eta horren ondorio dela militarizazioa. Horrekin kezkatuta zaudete? Bai, noski, uste dute Euskal Herritarren gehiengoa bezala kezkaz bizi dugula munduan sortzen ari den autoritarismo eta imperialismo olatua, eta horren aurrean ere Euskal Herriaren proiektua altxatu nahi dugu, uste dugulako herri honetan badauzkagula beste balio batzuk, eta horiek ere indarrez aldarrikatu nahi ditugu, bakearen alde, gerraren aurka, eta herrien burujabetza eta askatasunaren alde ere aritzeko parada izango dugula. Azkenean gerrak bakarrik gerra ekartzen du, gerrak ez du ezer konpontzen, eta horren aurrean Euskal Herrian elkarrizketa, autodeterminazioa, burujabetza eta bakearen aldeko hitzordu bat ere eginen dugu igande honetan, ezta? Proiektu kolektiboen beharra ere azpimarratu duzue, herritarrei ziurtasuna emango diena, hala ere egia da nazioartean bizi dugun egoerari erreparatuta ematen duela ziurgabetasun egoera batean gaudela, ezta? Estatu Batuek eta Israelek Iranen kontra egindako oldarraldiak eraginak ditu mundu osoan, baita gure ekonomian ere, gure egunerokoa zailtzen baitute. Bai, eta hain zuzen ere horregatik guk aldarrikatzen ditugun bi kontu nagusiak igande honetako hitzorduan izanen dira bakea, eta izanen da Euskaldunok gure buruaren jabe izateko daukagun eskubidea, eta burujabetza horretan aurrera egiten dugunean ere aukera izango dugula herritar guztientzako ziurtasun gehiago, eskubide gehiago lortu ahal izateko, ez? Iduritzen zaigulako, hemen gero eta erabaki gehiago hartu, orduan eta ziurtasun gehiago eraiki ahal izango ditugula gure gizartearentzat eskubideak eta zerbitzuak eta munduan gertatzen diren gora bera guztien aurrean nolabaiteko aterpe edo ziurtasun espazio bat lortzeko, ez? Eta gure ustez hori da nolabait patriota edo aberrizalea izatea, hori da aberri egunaren aldarrikapen nagusi bat, Euskal Herria bilakatzea nolabaiteko, babesleku herri sektore eta langile guztientzat, ez? Izen ere, gerra zinguratuta dugun mundu honetan ere, ultraeskuinaren eta fasismoaren gorakada nabarmena da, mundu zabalean, haien diskursoak ere zabaltzen ari birela ematen du, zer egin daiteke horri aurre egiteko, zer proposatzen duzue? Gure errezeta bada saiatzarena, azkeneko urte luzetan egiten dugun moduan, gehiengo sozial eta politikoak adostasun zabalen bidez antolatzea, hain zuzen ere, herritarren eskubideetan aurrera egin, atzera urratzen aurrean nolabaiteko muga jarri, eta babesleku hori eraikitzeko, ez? Orduan, gure errezeta zein da?
alik eta adostasun eremu zabalenak erdiestea, sozial eta politikoak, ultraeskuinak suposatzen duen mehatxu horreri aurre egin, eta gure herrian, beste norabide batean aurrera egin ahal izateko, ez? Eta horretarako herritarren bultzada ezinbestekoa da, eta horretan segiko dugu, ez da. Herri gisa jokatu eta adostasun zabalak eta gehiengo politiko eta sozialak osatzeko beharra ere nabarmendu zenuten atzoko adierazpenean, EH Bildu eta EH Baik egin zenuten adierazpen bateratu horretan. Nola gauzatu daitezke gehiengo hauek? Zein pauso berri eman aldira norabide honetan? Nik uste dut maila ezberdinetako ekimenak batu behar direla, ez? Baina oso garrantzitsua dela herritarren aldetik ere egin daitekena, egin dezakeguna, ez? Eta herritarren aldetik argi adierazi behar dugu, ze eskubide, ze norabidetan eskatzen dugun jardutea, ze norabidetan atea iztea ultraeskuinari, ze norabidetan gehiengoak batzeko akordioak eraiki, eta eragile eta indar politiko eta sozialei dagokigula herritarrek eskatzen duten guzti horreri forma ematea, ez? Argi dago, hemen gehiengo bat dagoela eskubideen defentsan, gehiengo bat dagoela burujabetzaren eremu gehiago lortzearen alde, eta argi dago, gehiengo bat dagoela fasismoari atea iztearen alde, ez? Aldarrikapen horiek kalean egotea garrantzitsua da, indar politiko eta sozial ezberdinen artean ere horren inguruko adostasunak josten jarraitzeko, ez? Beraz, dena da garrantzitsua, denak gehitzen du, eta denok daukagu zeregina norabide horretan, ez da. Larun batean, Euskal Herria Baterak, aberri egun bateratu baten aldeko ekitaldia antolatu zuen Lizarran, bertan bildu zineten besteak beste, Euskal Alderdi Jeltzale eta EH Bilduko ordezkariak, baita sindikatu eta beste eragile askotakoak, soka dantzan ere parto hartu zenuten elkarrekin. 5. urtea da, antzerako ekitaldia egiten dela, aukerak ikusten dituzu, aberri egun bateratu bat lortzeko? Hori da zuzen ere baterak egiten duen eta zabaltzen duen mezua, ez? Proposatzen duena da, aberri eguna izan beharko litzatekela ez indar abertzaleen aldarrikapen egun bat, baizik eta Euskal Herriko 7 herrialdetan, Euskal Herri osoan bizi eta lan egiten dugun Euskal Herritar guztien eguna. Eta horretarako parada, eman beharko luketela Euskal Herri osoko instituzio eta erakunde ezberdinak, eta eskatzen dutena da nolabait ofizializatzea. Ez egun hori Euskaldun guztion egun bezala, ez. Orduan iruditzen zaigu, aldarrikapen polita dela, iruditzen zaigu zentzua daukala, Euskal Herria Bildutik bertatik ere plantatzen dugunarekin, eta hori eskatzeko elkartu ginen dena jai giroan larun batean Lizarran. Hori iristen den bitartean, EH Bilduk bere aberri eguna antolatu du igande honetan Iruñean, konta iguzu pixka bat Miren, eguerdiko 12etatik manifestazioarekin hasita iganderako prestatu duzuen egitaragua. Bai, aipatu dugu ze aldarrikapenekin, aterako garen kalera, nazio bat garela esateko, eta imperialismoaren sarraskien aurrean, gure herriak bakea eskatzen duela aldarrikatzeko, baina horretaz gainera ere, badago urtero bezala jai giroan eguna ospatzeko parada, eta manifestazioa eta gero, kale animazioa ibiliko da, Iruñeko erdigunean eta Alde Zaharrean bueltaka, musikari eta talde ezberdinekin, eta arratsaldeko 4etatik aurrera Burgoen enparantzan umeentzako gune bat abiatuko da, jolas eta musika saio ezberdinekin, eta arratsaldeko 4etatik aurrera ere kontzertuak egongo dira Gaztelu plazan, aurtengoan Bele, Marte Lasarte eta Tapia eta Leturia taldeekin, ez? Uste dugu, egitarau hau, urteroko errepikapenarekin egonkortu egin dela,
eskaintza izugarri polita izaten dela, gazteentzako, ezain gazteentzako, eta baita txikientzako ere, eta parada ezin hobea izango dugula, gainera guraldi ona ematen dute azkeneko igande honetan, jai giroan, lagun artean eta komunidadean egun polita ospatzeko, ez da. Bikain, aprobetxatuz gurekin zaudela Miren, beste gai batzuk ere komentatu nahiko genituzke, igandean amaitu zen esate baterako korrika Bilbon, akaso inoiz egin den arrakastatsuena eta parte hartze handiena izan duena, baina euskararen kontrako oldarraldia ere ikusten ari gara, alaxe salatu zuena ekak bere azkeneko mezuan, euskaldun eta euskaltzaleoi hitz egitea eskatu zigun eta erakundei ere pausoak, zeintzuk zure ustetan izan beharko lirateke pauso horiek eta EH Bilduk nola lagundu bezake bide horretan edo helburu horretan? Bueno, EH Bilduk argi dauka, Euskal Herria euskaldun baten aldeko bidean urratsak ematen laguntzen jarraituko duela. Iruditzen zaigu, euskalgintzak azkeneko hilabete hauetan, oldarraldiaren inguruan egiten dituen irakurketetan pizkunde berri baterako deia luzatzen ari dela, nolabaiteko, olatu berri bat, altxatu beharra dagoela, Euskal Herria euskaldun horren bidean, larrialdi linguistikoaren aurrean, nolabait, pizkunde berri bat abiatzeko, eta uste dugu Euskal Herria Bilduk horretan laguntzeko parada izanen duela, ez? Oldarraldia hitz egiten dugunean, Euskal Herri osoko ikuspegi batetik, egia da, Nafarroei etortzen zaigun lehenengo afirmazioa dela, oldarraldi batean bizi izan garela ere, hamarkada luzez herrialde honetan, eta seguruenik, bainoizko itxaropen printzarik handienak ere pizten ari zaizkigula Nafarroa honetan, ez? Gure Nafarroa honetan. Zergatik, gero eta gehiago garelako, korrikan ere ikusi den bezala, euskararen aldeko jarrera hartzen dugunok, eta gero eta gehiago garelako Nafarroan ere pizkunde horren aldekook, ez? Eta beraz, EH Bilduren konpromisoa da, Euskal Herria euskaldun baten alde, Nafarro euskaldun baten alde, hain zuzen ere, herritar guzti horiekin batera bulkatzen jarraitzea, ez da. Azkeneko mezua 7 gaztek idatzi zuten, atzo Euskal Herri Jeltzaletik abirazi zuten EH Bilduren oso ingurukoak zirela, ez dakit horren inguruan baloraziorik egiteko duzuen? AEKak berak ez aipatu zuen, korrikaren antolatzaileak 7 gaztoiek mezua idatzi dutela euskararen alde 7 lurraldetan egin duten lanaren adierazle bezala, eta zentzu horretan guri egokiak eta erabatzi egiak iruditzen zaizkigu AEKak hartutako erabakiak. Ez dugu uste eztabaida horietan sartzeko momentua denik, uste dugu korrikak ekarri duen ilusio eta emozio olatua euskararen alde baliatzeko momentuan gaudela, ez? Beraz, horrela arte. Hemen Nafarroan akordio iragarri zenuten, joan den ostiralean, Nafarroko gobernuarekin osasun legea desblokeatzeko, atzo aurre proiektua aurkeztu zuen Dominguez kontseilariak legearen tramitazioari hasiera emanez, baina parlamentuko bozeramalea Mikel Zabaletak ohartarazi zuen legea bera definitu eta zehaztu beharra dagoela, zein da egungo egoera? Guk balioan jarri nahi dugu desbloke hori posible egin dela, EH Bilduk ere desbloke hori posible egin duelako, eta zergatik, guretzako funtsezkoa zen aldagai bat, aldatzea lortu delako, ez? Funtsezkoa zen aldagaia zen, batzegola aukera bat osasun bidea organismo autonomo izatetik ente publiko empresarial deitzen den izaera berriko zerbait izatera pasatzea, ez? Eta guk uste dugu horrek etorkizun batean osasun bidearen privatizaziorako atea irekitzea ekarri lezakela, ez? Eta figura juridiko hori erditik entzea, eta aldiz osasun bideak behar dituen berrikuntzen inguruko
eztabaida zabaltzen duen lege egitasmo bati bide ematea, albiste ona dela, ez? Orduan EH Bilduren ekarpena hortxe kokatzen dugu, eta hortikan aurrera legearen tramitazioak berak aurrera jarraitzen du. Desbloke hori posible egiten lagundu dugu, hain zuzen ere osasun bidearen izaera publikoa indartuz, eta hortikan aurrera, eztabaidak berak ekarri beharko du osasun bideari dagozkion hobekuntza guztiak posible egingo dituen lege bat erdiestea Nafarroko Parlamentuan. EH Bilduk alde bozkatuko du, edo EH Bilduk ahalbidetuko du lege hori onartzea, edo edukiaren araberakoa izango da bozkaren zentzua? Posible egin duguna da lege horren tramitazioa eta desblokeoa aurrera ateratzea. Hortikan aurrera lege horretan hobekuntzak txertatzen joan beharko dira, negoziazio parlamentario eta politikoen bidez ahalik eta hoberena egiteko eta osasun bideak behar duen guztiari erantzun dakion, ezta? Irailean abiatu zen parlamentuan azkeneko legegintzaldietan esleitutako obra publikoen inguruko ikerketa batzordea, oztopoak jarri dira dokumentazioa bidaltzerak orduan, izen klabe batzuk ere ez dituzte deklaraziorik egin, edo ez dira agertu ere parlamentura. Zein balorazio egiten duzu orain arte ikusi eta entzundakoaz? Badaudela interes ezberdinak, ez, Nafarroko parlamentuak bere lana egin ez dezan, ez? Eta hoien aurrean guk irmo salatu dugu, zailtasun horiek ez direla bidezkoak, eta komisio horrek ikerketa politikoaren ikuspegitik elementu guztiak mailaren gainean izateko eskubidea eta legitimidadea izan beharko lukeela, ez? Hortikan aurrera iduritzen zaigu balorean jarri behar dela, ikerketa batzorde horretan zailtasun egiten ari den lana, Euskal Herria Bildutik daukagun hoberena jartzen ari da ere parlamentuan ikerketa batzorde horretan behar bezala lanak aurrera segitu dezan, eta horretan ari gara. Hemendik urte betera hauteskunde kanpainaren atarian ibiliko gara, bai Nafarroko Parlamenturako, bai udaletarako ere, ez dakit jada lana hasita duzuen, ez dakit gauetan hauteskundeekin amesten ote ari zaren honezkero miren? Uste dut badaudela beste figura politiko batzuk askoz ere gehiago preokupatzen ari direnak momentu honetan hauteskundeen inguruan. Eta hitz egiten ari naiz adibidez eskuinetaz, eta hitz egiten ari naiz bereziki UPN-etaz, ez. Ez daukaz ere eskaini momentu honetan Nafarro gizarteari, eta oso preokupatuta dago datorren urtean egongo diren hauteskunde horietara nola iritsiko direnaz, ez. Aldiz, Euskal Herria Bilduren aldetik, lasaitasuna handia daukagu, egiten ari gara ahal dugun hoberen momentu honetan, udal eta parlamentutik dauzkagun erronkei aurre egiteko, horretan ari gara, eta baita ere nola ez, herri ikuspegi batetik, nazio elkarrizketa, aberri eguna eta bestelako lan eta hitzorduen bidez, herri honetan behar diren hausnarketak eta mahai gainean jarri behar diren gaiak landu ahal izateko. Beraz, ez gaude oraindik hauteskunde moduan sartuta, eta lasaitasunez begiratzen diogu hurrengo urtetako hitzorduei, ez kasu UPN-ren kasuan gertatzen ari den bezala, ez. Bikain, Miren Zabaleta, EH Bildu Nafarroko koordinatzailea, eskerrik asko gurekin egoteagatik, igandean aberri eguna ospatuko du EH Bildu Iruñan. Beste bat arte? Beste bat arte, aio. Arte.